nosotros estamos en tercera montaña. Gara orain oposizioko bi talde politiko ezberdinekin, PSN-rekin eta Bildurekin, eta lehen genekiena, antza Fermin Alonsok bere baiezkoa eman du, baldin eta kondizionada betetzen badugu, eskatu dute papeleo guztia aurkezteko ja, eta behin papeleo aurkeztuta baimena emango digutela. Orduan orain saiatuko gara Seguridad Ciudadanarekin egoten, zen beraiei dagokie azkeneko hitza, pues negoziatzeko gaur papeleo batzuk bai aurkeztera ditugula, baina beste batzuk materialki ezinezkoa da, tramite batzuk eman behar direlako eta denboran ez dugulako gaurko eguna. Beraz, bihartik aurrera muntatuko dugu, gunea izango dugula esan dezakegu, gaur bertan baiezko hori jasoko dugulakoan, eta bihar goizeko hamarretan esan bezala muntaiari ekingo diogu. Bihar goizeko hamarretan iritsiko dira azpiegitura guztiak eta muntatzen hasiko gara, eta ustailen 6-14 behingoagatik eta zorionez, jaigun herrikoia izango dugu Iruña, San Ferminetan, eta hori ze,